Edozein proiekturen lehen fasea, bideo bat egiteko proiektua barne, beharrezko informazio guztia lortzeko behar den aurretiko dokumentazioa lortzea da. Tutorial honetan, Euskal Kultura Ondareari buruz dauden iturri nagusiak azalduko ditugu. Hasteko, landu behar dugun gai bat edo beste izanik ere kontuan izan beharreko zenbait gai orokor ikusiko ditugu. Motaren arabera, bi informazio iturri talde handi bereiztuko ditugu. Dokumentuak, horien artean liburuak, aldizkariak, egunkariak, argazkiak, filmak edo webguneak daude, eta pertsonak. Gehienetan informazioa ahoz ematen digutenak, ondoren informazio hori dokumentuetan isla bai daiteke ere. Oso garrantzitsua da informazioa fidagarria dela egiaztatzea, eta hori dela eta ahalden guztietan iturri bat baino gehiago izaten saiatuko gara, informazioa egiaztatu alizateko. Interneteko bilatzaileek informaziora heltzeko lana errazten dute, baina kontu handiz aritu behar gara, eta informazio hori nork ematen duen kontuan izan behar dugu. Sarean egoteak ez du egiazko denik egiaztatzen. Garrantzitsua da, baita ere, informazioa noiz argitaratu zen begiratzea. Jada aldatuta egon daitezken datu zaharkituak ez erabiltzeko. Azkenik, kontuan izan behar da, dokumentazio bat erabiltzeko orduan ezinbestekoa dela egilea eta informazioa non aurkitu diren aipatzea, webgunearen, liburuaren, erreferentzia eginez. Pertsona baten adierazpena baldin bada, pertsona horrek aurretik baimena eman behar dizu erabilal dezazun. Dokumentu bat aipatzen ari bazara, lan horrek ze erreprodukzio lizentzia duen jakin behar duzu, eta beharrezko bada, erabiltzeko baimena eskatu beharko duzu. Orain, Euskal Kultura Ondareari buruzko informazioa lortzeko erabil ditzakegun zenbait iturri ikusi ahal izango ditugu. Beste ezer baino lehen, Eusko Jaurlaritzaren Kultura Ondare Zentrora joan gaitezke. Bertako webgunean zenbait informazio aurki dezakegu. Honako hau besteak beste. Euskadiko monumentuei, multzo monumentalei eta aztarnategiei buruzko datu base zabala. 20. Mendearen erdialdetik aurrerako arkitektura industriala erabiltzen duten argazkiak biltzen dituen Pascual Argazki Funtza, edo Ondare Zentroaren argitalpenak, horietako asko webgunetik bertatik jaisteko modukoak. Horien artean, urtero lurraldean egiten diren arkeologia eskuartzeak biltzen dituen Arkeoikuska zaia azpimarra daiteke. Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko aldundiek kultura zaiaren barruan kultura ondareari eskainitako sekzioa dute, eta bertara aldundi bakoitzaren webgunetik sar daiteke. Beste informazio iturri bat artxibategiak dira. Artxibategiak dokumentuen gordetegi ofizialak dira. Udaletako zein elizbarrutietako artxibategietara joan gaitezke. Liburutegietan ere, dokumentu ugari aurki ditzakegu. Badago, Liburuklik, Euskal Liburutegi Digitala izeneko Eusko Jaurlaritzaren online ekimena. Bere izenak dioen bezala, Euskal Ondare Bibliografikoa kontserbatzea eta hedatzea bermatzen duen plataforma da. Euskal hizkuntzan eta kulturan interesatuta dagoen pertsona orori bertara erraz sartzeko aukera ematen diona. Horrez gain, Euskadin, Euskal Kultura Ondarearekin zuzenean erlazionatutako informazioa eta erakusketak dituen museo ugari dago. Horien artean Bilboko Euskal Museoa, Donostiako San Telmo Museoa, Bibat, Arabako Arkeologia Museoa, Legazpiko Burdinaren Euskal Museoa edo zenbait museo etnografiko Artziniegakoa besteak beste. Horrez gain, zenbait erakundetara ere jo dezakegu informazio bila. Ingurune naturalaren eta gizatiarraren ikerketa zientifikoan aritzen den Aranzadi Zientzia Elkartera adibidez. Elkarte horren ikerketa eremuen artean antropologia, fisikoa, arkeologia eta etnografia daude. Labairu Institutuak Euskal Hizkuntzaren eta Kulturaren ikerketan eta edapenean egiten du lan. Eta amaierarako utzi dugu ziurrenez informazio iturri baliotsuena izango dena. Hau da, duten esperientzia dela eta
gure ondareari buruzko alderdi garrantzitsuak ezagutzen dituzten gure inguruko pertsonak. Pertsona horien testigantza ezinbestekoa da ezagutza transmititzeko. Urteak igaro ahala galtzen ari den lanbideei, tradizioei, ohiturei eta bizitzeko moduei buruzkoa, batez ere.